Andromedan da Josean Sagastizabalen azken eleberria. Idazle eibartarrak erlijioa eta umorea nahastu sondu du eleberri labur hau. Juantxo da historia honetako protagonista. Seminariotik atera berritan mundu normalarekin topo egiten duen gizon gaztea. Andromedan novelaren sorreran hiru pertsona daude, hiru izen daude. Origenes, Jose Antonio Fortea eta Angel Ertxundi. Origenes izan zen kristautasunaren aitetako bat. Bere tesi nagusia zen infernua ez dela betirako. Kreatutako guztia egunen batean moltatuko dana, kreatzailearen kana. Bere jarrera hori, bideire hori, goxoa, nire ustez, ez zen nagusitu eta ez da nagusi gaur egun. Jose Antonio Fortea gure garaiko persona da, bizi-bizirik dago, eta alkaladera esen lanian. Exorcista bada. Eta asko idatzi duen persona, bera ora ondo ezagutzen dut. Delirio bada, baina oso entretenegarria. Eta Angel Ertxundi ezeatik aipatzen dudan, Angelek aspaldi idatzi zuelako tristeak konsolatzeko makina ipuin liburua. Eta euskal kulturak, euskal literaturak tristeak konsolatzeko makinak behar ditu, nire ustez. Ze, ni 40 bat urtez edo aritu naiz euskal literatura irakurtzen, eta esango nuke gauza tristea horik ez daula. Ena izkalidadea esari. Tristura bada, nagusi. Nire novelatxoan katxonde bada nagusi. Tristea konsolatzeko makina txiki bat izan nahiko luke. Hain geroak eta deabroak agertzen dira, eta deabroak onak dira, jakin dezazuen. Humore pizka bat ekarri nahi dut gure bizitzara. Katxondeo pizkat. Irribarre txiki bat.